Kaixo, Izar naiz eta bideo honetan azalduko dizuet indarrariketak nola egin goma batekin. Gaurko bideo honetan goialdea landuko dugu. Gogoratu ariketak egin aurretikan, beroketa ariketa batzuk egitea, gorputza prest jartzeko eta esateko, orain bai ariketekin hasiko gara. Lehenengo ariketa, goma motxa hartuko dugu eta ukalondoak gure gorputzera itxatsiko ditugu. Gure gorputzean itxatsita daudelarik ukalondo hauek eskuak irekiko ditugu. Hemen 10 egingo ditugu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta azkena 10. Oso ondo, gogoratu buelta beti lasai-lasai egitea. Hau da, ez dugu askatuko berehala. Baizik eta buelta ere lasaia izango da. Poliki, mantxo. Hurrengo ariketa, hor gaudelarik ukalondoak luzatuko ditugu eta goma ere pixka bat arinago hartuko dugu. Eta hemendikan ireki egingo ditugu eskuak eta gure zinta beti bularretik bera edukiko dugu. Zergatik bularretik gora baldin badaude arriskua dagoelako sorbaldak igotzea eta mugimendu horrek egingo lukeena da gure zerbikalak gehiago kargatzea. Beraz, sorbaldak urrun belarrietatik eta goma beti bularretik bera. Eta berdin. Poliki-poliki soltatzen joango gara. Ireki eta poliki-poliki bere lekura. Ireki, bere lekura, beste 5. Ireki, lekura. Ireki, lekura. Hartu arnasa ireki. Bota lekura. Hiru, 2, 1. Oso ondo! Pixka bat erlajatuko ditugu gure sorbaldak eta hemendik goruntz goaz. Beraz, goruntz egiten dugunean konturatu nire sorbaldak non dauden, belarritik urrun berriro ere. Hau da, ez dauden eta sorbaldak atzean ditugu. Eta hemendik irekiko dugu buru atzetikan zinta. 1, 2, 3, 4, 5, itzultzen gara poliki-poliki. 6, itzulera poliki. 7, 8, 9, azkena 10. Oso ondo! Hurrengo ariketa, goma hartuko dugu bizkarratzetik. Eta hemen gure eskumuturrak lotuko ditugu gutxi gora bera gure gerriaren altura. Hor, ukalondoak itxi egingo ditugu, atzera eramango ditugu, eta hemendik goma irekiko dugu. 1, eta poliki buelta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oso ondo! Hurrengo ariketak. Goma zapalduko dugu hanka batekin eta hemendik eskumuturra aurrera begira dugula, gora eramango dugu arnasa hartuz eta bera botatzen joango gara 4 segundutan. Hau da poliki. Hartu azkar eta 4 segundutan bera. Hartu. 1, 2, 3, 4. Hemen kontuz ukalondoa atera gabe, ukalondoa ondo sartuta gelditzen da gure bizkarraren arira. Gora. 1, 2, 3, 4. Gora. 1, 2, 3, 4. Berriro gora. 1, 2, 3, 4. Gora. 1, 2, 3, 4. Gora. 1, 2, 3, 4. Gora. 1, 2,
hiru, lau, gora, bi, hiru, lau azkena, gora, bi, hiru, lau. Oso ondo. Hurrengo ariketa, eskumuturrari buelta emango diogu eta besoa zuzen dugula aurrera eramango dugu. Orduan hemen kontuz. Zergaitik? Ze batzutan goregi eramaten dugu. Eta hor konpentsazioak hasten dira gorputz osoarenak, gehi, sorbalda, belarri iruntz joateko tendentzian gelditzen da. Beraz, motxagoan hartu, ez usteko hain gora eramaten, eta gutxi gora bera, 80 gradu egin zuen besazpi horretako anguluan. Beraz, gora eraman eta 10 segundu bertan aguantatuko ditu. Gora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oso ondo. Hurrengo ariketa. Oraingoan, besoa ireki egingo dugu hegal bat izango balitz bezala. Besoa zuzen dugula. Kontuz hemen, ze normalean egiten duguna da hau. Konpentsatzeko eta besoa gorago igotzeko gure gorputza mugitu egiten da bestaldera. Beraz, hobeto da gorputza zuzen mantentzea eta eskua berago igotzea. Hau da, ez goraino eramatea, ze hemen ja ere bai hasten da sorbalda goraka igotzen, belarria beraka eta hor ere deskonpentsazio bat dago. Baizik eta hemen, gorputza zuzen eta aldugun nainean irekiko dugu gure besoa. Hurrengo ariketa. Oraingoan, besoa ireki egingo dugu hegal bat izango balitz bezala. Besoa zuzen dugula. Kontuz hemen, ze normalean egiten duguna da hau. Konpentsatzeko eta besoa gorago igotzeko gure gorputza mugitu egiten da bestaldera. Beraz, hobeto da gorputza zuzen mantentzea eta eskua berago igotzea. Hau da, ez goraino eramatea, ze hemen ja ere bai hasten da sorbalda goraka igotzen, belarria beraka eta hor ere deskonpentsazio bat dago. Baizik eta hemen, gorputza zuzen eta aldugun nainean irekiko dugu gure besoa. Hurrengo ariketa. Oraingoan, besoa ireki egingo dugu hegal bat izango balitz bezala. Besoa zuzen dugula. Kontuz hemen, ze normalean egiten duguna da hau. Konpentsatzeko eta besoa gorago igotzeko gure gorputza mugitu egiten da bestaldera. Beraz, hobeto da gorputza zuzen mantentzea eta eskua berago igotzea. Hau da, ez goraino eramatea, ze hemen ja ere bai hasten da sorbalda goraka igotzen, belarria beraka eta hor ere deskonpentsazio bat dago. Baizik eta hemen, gorputza zuzen eta aldugun nainean irekiko dugu gure besoa. Beraz, hemen beste 10 segundu iraungo ditugu, hor goian dugularik besoa. Hasten gara. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Deskanso. Oso ondo. Hurrengo ariketara goaz eta azkena. Beste hanka jarriko dut ikusteko zueko hobeto. Beraz, zapalduta dugun hanka aurrean jarriko dugu, bestea aurrean atzean utziko dugu, eta hemendik atzeruntzera emango dugu besoa, zuzen mantenduaz, eta kontuz aurrera eraman gabe zuen gorputza. Hemen esageratzen ari naiz, baina beti dago puntu bat, non aurrera egiten duenak, eskua atzerago eraman dezagun, ezta? Kontuz sorbalda ere, sorbalda ez doa gora, baizik eta behia mantentzen da, eta mugimendu bakarra egiten duna, besoa bera da. Hemen 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oso ondo! Orain bai, ariketa berdinak beste besoarekin, beste eskuarekin egingo genituzke, eta hor bukatuko liratezke goialdeko, gomekin egindako ariketak. Ariketa berdinak egin ditzazkegu ere mankuernekin. Nahi baldin baduzue beste bideo bat mankuernekin nola egin ariketa hauek azalduaz, utzi behian komentariotan hau nahiko zenuketela, edo beste ariketaren bat baldin baduzue buruan nahiko zenuketena ikusi nola ondo egin, adierazi bertan ere eta hurrengo bideoan azalduko dizuet. Beti bezala, ez ahaztu mesedez eskua gora ematea, niri asko laguntzen didalako, eta eskerrik asko bideo hau ikusteagatik.